Bideo labur honetan, masterrean aukera daitekeen materialen ingeniaritzako espezialitatea aurkeztuko da. Hasteko, materialen ingenieritza zer den azalduko da. Ondoren, materialen ingeniariek dituzten erronkak aipatuz eta jarraian masterrean eskainitako irakasgaiak eta master amaierako lana deskribatuko dira. Bukatzeko, etorkizuneko lan aukerak azalduz. Materialen ingeniariek material ezberdinak nola integratzen diren ulertzen dute, eta beste arlo batzuetako ingeniariekin lankidetzan aritu daitezke irtenbide bideragarriak garatzeko. Diziplina honek materialen azterketa, diseinua, garapena eta hobekuntza du ardatz, hainbat aplikazioetarako. Materialen ingeniaritzaren barruan 5 ezagutza arlo definitu daitezke. Materialen propietateak, egitura, prozesamendua, errendimendua eta azkenik material berrien garapena. Materialen zientzia eta ingeniaritza funtsezkoa da gizartearen eta teknologiaren aurrerapenerako. Bere garrantzia hainbat arrazoitan oinarritzen da. Materialen ingeniariek material berriak garatzen dituzte eta lehendik daudenak hobetu. Material birziklagarri edo biodegradagarrien garapenean eta prozesu iraunkorretan funtsezko papera du ingurumenaren eta jasangarritasunaren alde eginez. Energia eraginkortasuna sustatzen duten materialak garatzen ditu. Aplikazio askotan energia kontsumoa murrizteko materialen propietateak eta portaera ulertzea ezinbestekoa da. Egituren eta gailuen segurtasuna eta fidagarritasuna bermatzeko. Osasun industria eta medikuntzak material zientzian oinarritzen dira. Inplante, protesi, botika askapen sistemak eta gailu mediko biobateragarriak garatzeko. Materialen zientzia eta ingeniaritza nanoteknologiarekin estuki lotuta dago. Propietate bereziak dituzten nanomaterialak diseinatu eta fabrikatzeko. Azkenik, inbertsio ekonomikoari dagokionez, enpresek ikerketa eta garapenean inbertitzen dute. Ezaugarri paregabeak dituzten material berriak sortuz. Materialen ingeniariek aurre egin behar dieten erronkei dagokienez, lehenik eta behin jasangarritasuna nabarmendu behar da. Bigarrenik, etengabeko berrikuntza teknologikoa. Material adimendunen garapen erronkan honi aurre egiteko funtsezkoa izango da. Era berean, ezinbestekoa izango da energia eraginkortasuna sustatzen duten materialak garatu eta ekoiztea. Beste erronka bat biomaterialen garapena da, gure osasuna eta bizikalitatea hobetzeko. Azkenik, eraikuntzan erabiltzen diren materialen hobekuntza dago, gure azpiegituren iraunkortasuna eta erresistentzia handitzeko. Euskal Herrian, materialen ingeniaritzan espezialetutako ingeniari baten etorkizuna baikorra da. Euskal Herriak industria eta teknologia azpiegitura sendoa du arlo honetan. Espezialitate honetara sartzeko nahikoa da graduko 2. mailako irakasgai bat gainditzea. Graduko oinarrizko kontzeptuak berrikusi eta masterreko irakasgai ezberdinetan sakontzen da. Irakaskuntza eta ikaskuntza metodologia eraikitzailea da, aplikatua eta aktiboa. Praktika sustatzen da, baita arrazoiketa kritikoa eta zeharkako gaitasunak ere. Lehen urtean 2 irakasgai ematen dira. Biek materialen ingeniaritzaren diziplinari buruzko ikuspegi orokorra ematen dute. Bai eta materialen portaera aztertzeko behar diren karakterizazio teknikei buruzkoa ere. 2. urtean 5 irakasgai ematen dira. Pantailan ikusten duzuen lehen ikasgai honek propietate mekanikoei buruzko ikuspegi globala ematen du, eta materialen hausturaren mekanika aurkezten du. Hurrengo 3 irakasgaiak espezifikoagoak dira. Material familia bakoitzaren ezagutza zehatzetan sakontzen dutenak, hala nola aleazio metalikoak, zeramikak eta beirak, polimeroak eta biopolimeroak eta nanomaterialak. Azkenik, materialen hautaketa eta erabilerari buruzko irakasgaia dugu. Aurretik eskuratutako ezagutzak, ingeniaritzako piezak eta osagaiak garatzeko aplikatzen den irakasgaia. Master bukaerako lana egiteko aukera anitzak eskaintzen ditugu gai ezberdinetan. Sailak 3 ikerketa talde kontsolidatu ditu eta horietan master amaierako proiektua egin daiteke. Enpresa eta teknologia zentroekin lankidetza hitzarmenak ditugu, non ikasleek beren lanak egin ditzaketen. Gainera, materialen espezialitatearekin lotutako enpresetako geletan ere master amaierako lana egiteko aukera dago. Azkenik, eskolak eskaintzen duen nazioarteko mugikortasun programetan parte hartzeko aukera ere badago.
Azken batean, espezialitate honek materialen biziziklo osoari buruzko ulermen sendoa eskaintzen du. Lan irteerei dagokienez, materialen ingeneritzan espezialitatutako ingeneriek lan aukera ugari dituzte. Aholkularitzetan, industria sektore desberdinetako enpresetan, teknologia zentroetan edo ikerketan lan egin dezakete. Alor garrantzitsuenen artean, automobilgintza, elektronika, energia industria, eraikuntza aerospaziala eta biomedikuntza daude besteak beste. Era berean, teknologia zentro zabala dugu, teknologia berrien garapenean lan egiten dutena. Eta azkenik, ikerketan hasteko aukera dago. Enpresa gehienek eta teknologia zentroek ikerkuntza garapena eta berrikuntza departamentuak dituzte. Ikusten duzuenez, material ingeneriek sektore ugaritan egin dezakete lan. Ez dira sektore jakin batera mugatzen eta industria esparru zabala hartzeko dute gai. Bakoitza bere eskaera eta erronkekin.